Kaixo, Majada naiz, eta bueno, gaztezuloentzako perla talentzat galdera batzuk erantzungo ditugu, bale? Bino, pegatina bat nahi baldin badu, arazorik gabe que me diga, gerturatu nigana, y yo le doy, picarre ditut, como a saco Paco. Bueno, esango nuke aterako dugun musika berria, azkuneketanik, ekainaren 24an, uda hasten denean, izango dela simplemente buen rollo total. Hori, udan jartzeko, jaietan, zure lagunekin disfrutatzeko, txosnetan, auzoko jaietan, herriko jaietan, olako giro batean, dantzatzeko. Ze gainea, denetariko generoak egongo dira, ez bakarrik, ez nahi ezer spoiler handirik egin, nahi. Baina, bai, egongo da bantxata, mambo, reggaeton, cumbia, denetatik egongo da. Bakarrik zikustearekin postera ezela. Hemen bustiko naiz, eta esango dut, Andoni Brum. Hemen Euskal Herria. Bere ideologia pixkat. Eta bai, grazia asko egiten digu eta hola, baina... Tela! You believe in life after life. I can feel something inside myself who really don't think I'm strong enough, no one. Pertsona askorekin gustatuko litzaidake kolaboratzea, ze, nik betianik entzun dut musika. Realista izaten badibidez Danelekin, Jagobarekin baita, Maimaltzetarekin ondo legoke, ze, biok TikToketik atea gea, eta ondo legoke, podria ser mix oso polit bat. Nire abesti gustogona edo favoritona esango nuke Zukin dela, Amaia Jat eta Azkunekin egindakoa. En si, azten nolako ere zertia egin genuen, eta oso pozik jaso den harreraekin ez genuen espero, así que ni esker benetan, ebendikan, eskerrik asko. Esango nuke ez dudala referenterik como tal, baina bai, esan beharra dakat, Bengoren trayektoria asko miresten dudala. Nolabait ikusiet bere azkundean, bere lanakin irabazi du dakan guztia, dakan rekonozimendua, dakan dena. Orduan alde horretatik asko miresten dut Bengo. Egin duenatik, egiten dituen abestiengatik, ez du maila geisten, bakarrik igotzen du, fenomeno. Bengo, musitxo. Ekainaren 24an, Euskari Demix, Azkune, Majada, tremendo EP aterako duguna udan, ezin duzu galdu, 6 abesti, dagoeneko 2 kaleratu ditugu, baina geratzen diren 4 abestiak, 4 abesti original, potente, disfrutoi, hori tuiteatuko nuke. Eskerrik asko!